Kaixo eta ongi etorri jakinduera. Gaur funtzio kuadratikoak ikusiko ditugu. Funtzio kuadratikoak beti hurrengo ekuazio hau jarraitzen dute. I berdin m isa gehi n. Non m malda izango litzateke eta n ordenatu jatorria. Ordenatu jatorria zer da? I ardatza nun mozten duen esaten digun puntua. Hau da, kasu hontan, i berdin, iru isa minus bost, n zenbakia minus bost izango litzateke, eta bat, bi, iru, lau, bost, puntu hontan moztuko liguke funtzio horrek gure grafika. Aurreko bideoan ikusi genuen funtzio proportzionaltasun funtzioak barkatu. Zein zan hauen ezagarria? Beti 0,0 puntutik pasatzen zala. Adibidez, adibide bat ikusteko izango litzateke i berdin bi isa. Hau izango litzateke gure funtzioa. Kasu honetan, gehi 0 izango litzateke. Horregatik, hauen ezaugarri bat zan, beti 0,0 puntutik pasatzen zala. Ikusten dugunez, n zenbaki hau izango litzateke, gehi 0, 0, 0. Beraz, kasu honetan, n bat gehitzen diogu, funtzioa pizkatxo bat konplexoago delako. Hobeto ikusteko, bi adibide hauek egingo ditugu. Lehendabizi, 0 zenbakia. Zuek ikusteko nola hau betetzen dan eta zenbaki hau beti ordenatu jatorria dan. Iru bider 0, 0, i minus bost izango litzateke. Beraz, bat, bi, iru, lau, bost, gure funtzioa puntu hontatik pasatuko da. Eta beste zenbaki bat kasu hontan, i berdin, iru bider bat, iru minus bi, oza, minus bost, minus bi barkatu. Beraz, isa bat, i minus bi, gure funtzioa puntu hontatik pasatuko da. Beraz, bi puntukin ja, zuzen bat egin dezakegunez, gure funtzioa hau izango litzateke. Bigarren adibidea, i berdin minus bat, i berdin isa gehi bat barkatu. Kasu hontan, 0 zenbakia, ordenatu jatorria bat izango litzateke, beraz, 0 bat, puntu hontatik, eta bat zenbakia ematen badiogu, i berdin bat gehi bat, bi. Beraz, bat puntua, hemendik pasatuko litzateke. Beraz, bi puntu ditugunez, ja, beste zuzen bat egin dezakegu. Eta hau izango litzateke dana. Beraz, mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.